Arratsaldeon, hasiera emango diogu osoko bilkurari. Lehenengo puntua, daukagu 2026ko maiatzaren 26an egindako bilkuraren aktaren onarpena. Ez badago ezer, aktaren onarpenen aldeko botoak. Hau batez. Bigarren puntua, 2026-2027 ikasturterako musika eskolaren prezio publikoak onartzea. Kasu honetan daukagu antolakuntza batzordeko proposamena, 2026-2027 ikasturteko musika eskolaren prezio publikoak onartzea. Eta datorren ikasturte berrirako prezio hauek berritu behar direla eta udalbatzarreko osoko bilkurari proposatzen zaio ondoko akordioak ditzala. Lehenengoa, musika eskolaren zerbitzuari dagokien prezio publikoa 2026-2027 ikasturterako eguneratzea. Ikasturte hau 2026ko irailean hasi eta 2027ko ekainean bukatuko delarik. Eta proposatzen dian prezioak H epigrafean musika eskolakoan lauki horietan azaltzen diena dira, hileroko kuotak, urteko matrikula eta deskontuak. Eta bigarrena, izango litzateke administrazio publikoen administrazio prozedura erkidearen urriaren bateko 29/2015 legaren 45.1a artikulua dioen bezala, erabakia argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Zerbait komentatu nahi duzue, Aitziber, zuria ditza. Bueno, gai honek ordenantza fiskalekin dauka lotura zuzena, prezio publikoetaz ari gara, eta guk beti ordenantza fiskaletan ari garenean guretzako progresibidadea osaldagai importantia da. Beraz, familia motaz gain uste dugu garrantzitsua dela errenta maila ere kontuan hartzea sistema ekitatiboagoa izateko. Adibidez, egon daitezke bi familia ugari, non batek dauzka adibidez 25.000 euroko diru sarrerak eta beste batek 70.000 eta kasu honetan hobari berdina aplikatuko litzaieke. Edo familia monoparentalen kasuan ere berbera, lehenengo definizioa inbiako litzateke, zer da familia monoparental bat, eta gero egoera berdina izan zake, errenta mailan desberdintasun handiak egon daitezke, baina hobaria berdina izango litzateke. RGIa edo ASA kobratzen duten familien kasuan, 170.ko diru laguntza gehigarri bat izango lukete, baina badaude familia batzuk ere errenta maila bajoa daukatenak, hobari sistema honetatik kanpo geltuko liratekenak. Orduan, pentsatzen dugu, sistema berez, berrikuspen bat, azterketa bat beharko lukela zentzu honetan, zen nahi baldin badugu talentua sustatzea, nahi baldin badugu musika zerbitzu hau herritar sektore desberdinetara gehiago zabaltzea, familia mota kontuan hartzea ondo dago, baina baita ere errenta maila zein den, eta gero noski ondo publifikatzea dauden hobariak, danak jakinak gainean egon daitezen. Hala ere, guk baietz bozkatuko dugu. Andrea, zerbait gehitu nahi duzu edo bozkatu ingo dugu orduan? Orduan proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Hirugarren puntua daukagu Osakidetzarekin lankidetza hitzarmena sinatzeko onarpena ematea. Kalebarren plaza batean osasun zentro berria eraikitzeko. Kasu honetan lurralde batzordeko irizpena daukagu eta bertan jasotzen den aurrekariak ikusita lurralde batzordeak osoko bilkurari proposatzen dio onoko akordioak ditzala. Lehenengoa, Osakidetzarekin hitzarmen bat sinatzeko onarpena ematea Kalebarren plaza batean osasun zentro berria eraikitzeko. Bigarrena, alkate Andreari eroaren ordezkoa izango den alkate ordari eskumena ematea udalan izenean eta ordezkaritzan arestiko hitzarmena sinatzeko. Eta hirugarrena, Osakidetzari akordio honi buruzko egiaztagiria bidaltzea. Zerbait komentatu nahi duzue, Ariana, Aitziber? Atal honetan bi gai komentatu nahiko genituzke, alde batetikan, ikusi dugu dagoela eraikin horren lateralean armarri badagoela, beraz, eskatu nahiko genuk alde batetikan armarri hori babestea eta eraikina bota aurretikan, gordetzea eta gero beste leku baten jartzeko edo nadalakoa.
Hori alde batetikan, eta gero beste alde batetikan, iragarri den dokumentazioan aipatzen da, osasun berria izango dela funtzionalagoa eta asistentzia beharrei erantzungo dien ekipamendu bat izango dela. Eraikin berriak aldiz ez du arratzaldeko arreta ordutegi hori berreskuratzea lortuko, instalazio modernoagoak egongo dira, konsulta gehiago eta ekipamendu berriak izango ditugu, baina hobekuntza horrek ez du konpentsatuko galdutako zerbitzu horren galera. Larrialdi zerbitzua berreskuratzeko bere egunean 5.300 sinadura baino gehiago bildu ziren eta zerbitzu hori berreskuratzeko ahalegina egingo zela onartu zen eta adostu zen udal honetan mozio baten bitartez. Denbora asko pasatu da ordutikan eta pentsatzen dugu zerbitzu hori berreskuratzeko ahalegin nahikorikan ez dela egin eta eraikin berri honek esan dudan bezala hobekuntza ekarriko ditu arlo kontinentetik, arlo materialetik, baina ez dio erantzungo herritarrek bere egunean guri egindako eskaerari, gela edo ekipazio berriekin bakarrik. Andrea, zerbait gehitu nahi duzu? Bueno, guk nahi dugu esatia, gaur egungo egoeran aurrean udalak bi aukera zituen, bat da etxi edo bestea jardun, eta guk erabaki dugu zerbait egitea eta horregatikan ipini ginean kontaktuan dagokion administrazioarekin. Bakoitzak bere erantzunkizunak argi eta garbi definitzen ditu hitzarmen honek, eta Osakidetzak bere gain hartzen du bai proiektuaren idaztea, obra zuzentzea, lehenik dagoen eraikinaren eraistea eta osasun zentro berriak osorik eraikitzea. Bai ikusten dugu, Elgoibarko biztanleei osasun zentro moderno bat ematea irisgarria eta datozen hamarkadetarako prestatua egongo den eraikin bat egitea oso beharrezkoa dela eta horregatikan alde gaude. Hitzarmen honen alde gaude eta eskatzen dizuegu zuek ere bai alde bozkatzea. Egia da gaur egungo eraikina ez dabala setzen beharrak eta horregatikan eraikin berri bat egingo da. Zerbitzua hobetu egingo da, mediku gehiago egongo dira, zerbitzu gehiago egongo dira. Eraikin berriak zerbitzuak hobetzeko emango dira. Ordutegiaren arabera hori Osakidetzak erabakitzen du eta guk beti bezala ahaleginak egingo dugu zerbitzua alden hoberen egitea, baina hori ez dago gure esku. Ariana, zerbait nahi zu esan? Aitziber? Armarriari buruz galdetu dozuna, jada aurre ikusita dagoela eresketa proiektuan armarri hori lehenengo jaso, gorde eta gero berrera biltzea. Bakarrikan argitzea, guk kasu honetan ez dugu hitzarmena oztopatuko, bakarrikan nahi genion egin referentzia bere egunean herriak eskatu zigun lan hori egitea, lanketa hori egitea, eta ikusi duguna da, ez dela mugimendurik egon zentzu horretan, eta horrek eragiten digu kezka, seguretzat zerbitzuak oso garrantzitsuak dira, eta ondo egon daitezke gelak handitzea, gela kopuru handitzea eta guzti hori, baina uste dugu zerbitzuan ere bai, ordutegiak ere zerzan handixa dakala eta hori bai dela landu beharreko zerbait. Zerbait gehitu nahi ez, Andrea? Bakarrik esan, akordio honek ez diola erantzuten alderdi bateko interesei, baizik eta interes orokorrai. Osasunari buruz hitz egiten dugunean, gai izan behar gera da legealdi batetik haratago begiratzen. Osasun azpiegiturak hamarkada askotarako erabiltzeko eraikitzen dira eta gaur egun erantzukizun publikoak ditugunok hurrengo belaunaldiek oinordetzen jasoko duten herria pentsatzea bete beharra dugu. Gure egin beharra da herritarren bizitza hobetzea eta horregatik hitzarmen hau egitea oso funtsezkoa ikusten dugu, osasun publikoa hurbilago, modernoago eta hobeto prestatuagoa baterantz aurrera egiten dugulako. Proiektu honek bi administrazioen lankidetzatan konpromisoa argitzen du eta batez ere ongizatean, asistentzia kalitatean eta etorkizunean inbertitzen dela nahi dugu adierazi. Horregatik gaur egun hau ez da bakarrikan hitzarmen administratibo bat, baizik eta Elgoibarrek merezi duen osasun zentro bat egiteko hitzarmen bada. Bozkatu egingo dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak,
Aho batez. Laugarren puntua, Kalebarren plazako bat zenbakian dagoen lurzatia Euskadiko Autonomia Erkidegoko Administrazio Orokorrari dohainik lagatzea lehendabizikoz onartzea. Kasu honetan ere lurralde batzordeko irizpena daukagu. Horrek ere ikusita, proposatzen da osoko bilkurak honako akordio hauek hartzea. Lehenengoa, osasun zentro berria eraikitzeko beharrezkoa den 559 metro kuadroko lurzatia Euskadiko Autonomia Erkidegoko Administrazio Orokorrari dohainik lagatzeko lehendabiziko onarpena ematea. Honako partzela hau lagako da. Lauki itxurazko lurzatia Altzola Dorretxearen inguruan dagoena, hain zuzen Kalebarren plazako bat zenbakian 559 metro kuadroko azalera du. Una hemen mugak hegoaldean San Francisco kalea, ipar-ekialdean San Francisco kaleko bat zenbakian dagoen eraikina, iparraldea eta mendebaldea banatzen den gainerako partzela. Bigarrena, partzela dohainik lagatzeko honako baldintza hauek bete beharko dira. Bat, Osakidetzak Logoibarko osasun zentro berria eraikiko du bertan. Bi, eraikiko den eraikina osasun zentro gisa erabiliko da. Edo osasun laguntza publikorako ekipamendu gisa. Eta ezingo da beste sede batzuetarako erabili. Hiru, udalaren adostasuna izan gabe, ondasun higiezina arestiko paragrafoan aipatu ez diren beste sede batzueri atxikitzen bazaie, edo bertan egiten den jarduera eteten bada, horiek nahiko arrazoi izango dira Logoibarko udalak lagatako ondasuna bere jabetza eta osagarri guztiak itzularazteko preservari ekiteko. Eta laugarrena, higiezinaren lagapena formalizatzearen ondorioz izango diren edozein motatako gastu guztiak, eta itzulketa formalizatzearen gastuak halakorik gertatuz gero, Euskadiko Autonomia Erkidegoko Administrazio Orokorraren kontura izango dira. Hirugarrena, 15 egunez Kalebarren plaza bat zenbakien dagoen partzela, Euskadiko Autonomia Erkidegoko Administrazio Orokorrari dohainik lagatzeko izapidetu den espedientea jende horrearen jartzea, egokitza jotzen diren alegazioak egin ahal daitezen. Horretarako dagokien agerkia argitaratuko da Gipuzkoako Aldizkari Ofizialean. Laugarrena, jendaurreko erakustaldea egiteko epean inolako alegaziorik edo reklamaziorik aurkezten ez baldin bada, uste izango da adestian aipatutako partzelan erabilari dagokion lagapena behin betiko onartzen dela udalbatzarrak berariaz bestelako akordiorik hartzeko beharrik izan gabe. Bosgarrena, alkateari edo alkatea ordezkatuko duen alkateordeari eskumenen ematea espedientearen ondoren sortuko diren jarduera guztiak sinatzeko eta bestean beste aipatutako partzelaren lagapenari dagokion eskritura publikoa sinatzeko. Eta seigarrena, akordio honi buruzko egiaztagiria Euskadiko Autonomia Erkidegoko Administrazio Orokorrari, ondarearen zuzendaritzari eta Osakidetzari helaraztea legez ezarrita dagoen eran. Zerbait egitu nahi duzue? Bale, bozkatu ingo dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak. Bosgarren puntua daukagu EAJ eta EH Bildu udaltaldeek aurkeztutako mozioa foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrena. Bai, Itziber. 2026. urteak garrantzia historiko eta politiko berezia du Euskal Herriarentzat. Izan ere, aurten beste zenbait mugarrien artean, hala nola Eusko Jaurlaritza eratu dezela 80 urte betetzen dira, bi efemeride nagusi ditugu. Batetik, 1876ko uztailaren 21eko foruen abolizioaren 150. urteurrena, eta bestetik, 1976an Bergaran bildu zen alkateen mugimenduaren 50. urteurrena. 1876ko uztailaren 21eko legeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru erregimenaren abolizioa ekarri zuen, bigarren karlistadaren amaieraren testu inguruan. Nafarroa garaiaren kasuan, foru araubidearen eraldaketa eta burujabetza instituzionalaren murrizketa sakona lehenago gertatu zen. 1851ko lege hitzartuaren bidez, lehen karlistadaren ondoren. Lehenago, 1789-1790 urteen artean, Frantziako iraultzaren eskutik Lapurdi, Nafarroa, Behera eta Zuberako Euskal Lurraldeen eskubide historikoen abolizioa gertatu zen. Hiru prozesu horiek, bakoitza bere une historikoan eta bere berezitasunekin, Euskal Herriko lurraldek mendeetan garatutako instituzio eskubide historiko
eta burujabetza politikoaren galera eta murrizketa ekarri zuten. Erabaki haiek herri borondatearen gainetik ezarri ziren eta ondorio sakonak izan zituzten Euskal Herriaren egituraketa instituzionalean, lurralde artikulazioan eta autogobernuan. 1876ko abolizio hartatik mende bat geroago, 1976ko uztailaren 21ean, frankismoaren amaieraren testuinguruan eta trantsizio politikoaren atarian, Euskal Herriko hainbat udal ordezkari Bergaran bildu ziren. Alkateen mugimenduak foruen abolizioaren mendeurrena baliatu zuen, Euskal Herriaren nortasun nazionala, eskubide historikoak, udal tradizio demokratikoa eta autogobernurako nahia aldarrikatzeko. 1976ko adierazpen hartan jasotako espirituak gaurkotasun osoa du oraindik ere. Izan ere, udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun politiko eta instituzionala funtsezkoa izan da, eta gaur egun ere udalerakundek herritarren borondate demokratikoaren adierazpide hurbilena izaten jarraitzen dute. Bergaran izan ziren alkateek eta zinegotziek aitortu zuten ez zitzaiela samurra gertatu herriaren nahia eta erabakia ulertu eta argitara eramatean bere gain hartu zuten erantzunkizuna betetzea. Hala ere, haiek uste zuten heldu zela garaia argi eta garbi adierazteko herriaren eskubide politikoak iraungi ezinak eta ukazinak direla. Auziaren benetako funtsa ez baitzegoen foraltasun zaharrean, eskubide historiko horiek eguneratzean baizik. Foruek adierazten zituzten subironotasun eremuak Euskal Nazio ikuspegitik gaur egunera eta etorkizunera proiektatzean alegia. Orduan bezala, bizi dugun egoera honetan ere desafio berriei ekin beharrez aurkitzen gara eta argi aldarrikatu nahi dugu etorkizuneko gizarte erronkei erantzun baikor bat eman ahal izateko Euskal Herritarren ahotsak bere lekua behar duela, hitzaren eta erabakiaren jabe behar dugula izan. Oso garrantzitsua da une hau hartu behar ditugun erabakietan asmatzeko. Erantzunkidetasun politiko eta sozialaren garaia da. Gure herria eta bere jendea aurrera ateratzeko ordua. Garapen ekonomikoa, gizarte justizia eta subirontasun politikoa oinarritzat hartuta. Erronka horiei guztiei ezin zaie behar bezala erantzun eskumen mugatuekin. Gaurko auziek gaurko tresnak eskatzen dituzte, eta Euskal Herriak autogobernu eta burujabetza handiagoa behar ditu bere etorkizuna, bere herritarren borondate demokratikoaren arabera antolatzeko. Horregatik, oroimen historikoaren aitortzak gaur egungo autogobernuaren inguruko eztabaida politiko eta instituzionala elikatu behar ditu. Horregatik, Kendu Aitziber. Kendu. Mikrofono. Horregatik guztiagatik, Elgoibarko udalbatzak honako hau erabaki du. Lehena, Elgoibarko udalak bat egiten du alkateen mugimenduaren 50. urteurrenaren eta foruen abolizioaren 150. urteurrenaren oroitzapenarekin eta bi efemeride horien garrantzi historiko, politiko eta instituzionala aitortzen du. Bigarrena, udal honek aitortzen du Lapurdi, Nafarroa Beha eta Zuberoako Euskal Lurraldeen eskubide historikoen abolizioa Frantziako iraultzearekin gertatu zela 1789 eta 1790 artean. Horrez gain, aitortzen du 1851ean Nafarroa garaian eta 1876an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarritako foru erregimenaren murrizketa eta abolizio prozesuak Euskal Lurraldeen jatorrizko eskubide historikoen eta burujabetza instituzionalaren galera ekarri zutela. Era berean, aldarrikatzen du eskubide horiek ez direla iraungi ezta herri borondate demokratikoaren ordez kanpoko erabakiz deuseztatu ere. Hirugarrena, udal honek berresten du Euskal Herria Europako herri guztien artean berezko nortasuna eta nazio izaera duen herria dela. Historia, gizarte eta kulturako ondare berezi baten gordailu. Bi estatutan okatua eta gaur egun 3 eremu juridiko politiko ezberdinetan antolatuta dauden 7 lurraldeetan duela bere leku geografikoa eta Euskal Nazioa osatzen duten herritarrek dutela beren etorkizun politikoa modu libre eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea. Laugarrena, udal honek aldarrikatzen du beharrezkoa dela foru integrazioaren eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egitea, eta horretarako Euskal Herriko lurraldeen eskubide historikoak eta autogobernua eguneratzea gaur egungo behar demokratikoki, sozial eta instituzionaletara egokituz. Bosgarrena, udal honek aitortzen du udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun erabakigarria
bereziki foru tradizioan, udal demokrazian eta herri ordezkaritzan. Eta konpromisoa hartzen du etorkizunean ere Euskal Herriaren eraikuntza demokratikoan, erakunde demokratikoen rola indartzeko eta hauen artean bereziki udal erakundeena. 6. Udal honek bat egiten du 2026ko uztailaren 19an Bergaran antolatuko den ekitaldi politiko instituzionalaren helburuekin, alkateen mugimendua gogoratzeko. 1976ko udal ordezkarien ekarpena aitortzeko eta Euskal Herriaren eskubide historikoen aldeko konpromisoa berritzeko. Nahi duzu zerbait gehitu taldien partetik, Mariana? La moción que hoy se presenta tiene un único objetivo: seguir reivindicando un nuevo estatuto político cuyo contenido sigue siendo una incógnita. Y lo es porque ni siquiera las propias fuerzas nacionalistas son capaces de ponerse de acuerdo sobre qué modelo defienden o cómo quieren concretarlo. Creemos que esta moción incurre en dos errores fundamentales. En primer lugar, simplifica y manipula el significado de determinados conceptos y acontecimientos históricos para reforzar un relato político concreto. En segundo lugar, omite cualquier referencia al marco político e institucional vigente: la Constitución, el Estatuto de Autonomía, las instituciones forales y municipales y, de manera muy especial, el concierto económico. Al ignorar todo ello, se acaba deslegitimando el sistema de autogobierno del que hoy disfrutamos los vascos y vascas y las herramientas que nos han permitido alcanzar un elevado nivel de bienestar. Esta moción, que previsiblemente será aprobada, forma parte de esa construcción de un determinado imaginario identitario. Se idealiza el pasado, pero se guarda silencio sobre el presente. No se reconoce ni se defiende al marco legal e institucional que ha hecho posible que Euskadi disfrute hoy de una alta calidad de vida, siempre mejorable, pero objetivamente muy favorable si la comparamos con la de muchos territorios de nuestro entorno. La modificación y desaparición de los fueros del antiguo régimen, de la monarquía absoluta castellana y la transformación de los mismos hasta llegar al sistema actual es un fenómeno muy complejo. Son más de 200 años de historia. Son grandes cambios sociales, económicos, culturales y políticos que lógicamente inciden en la transformación política. Desde finales del siglo XVIII con Carlos IV y Godoy, en Iparralde con la Revolución Francesa, la implantación del liberalismo constitucional trae dos guerras carlistas: la Restauración, la Segunda República, y la conquista de la democracia en los años de la transición. 200 años de grandes cambios. Por este motivo, hay términos que aparecen en este documento que tienen muchas lecturas e interpretaciones y que, según cómo se entiendan, no responden a la verdad histórica. Hablamos de la idealización del pasado. La Asamblea del 21 de julio de 1976 en Vergara, de 77 alcaldes elegidos por el régimen franquista, tienen el valor simbólico que tiene, como muchos acontecimientos que tuvieron lugar en los años de la transición. No creemos que este fue un acontecimiento muy relevante. Aquellos alcaldes de ideología católica tradicionalista cercanos al carlismo, por eso estaban donde estaban, reivindicaron algo que todos los partidos políticos, sindicatos, entonces todavía ilegalizados, estaban reivindicando: libertad, amnistía y el Estatuto de Autonomía. El mérito de aquellos alcaldes está en que siendo alcaldes de una dictadura revolucionaria, evolucionaron hacia la democracia. En nuestra opinión, hay fechas más importantes en la transición: la legalización de la ikurriña, la legalización de los partidos políticos y de los sindicatos, la lucha por la amnistía y su logro en septiembre de 1977, con todos los presos de las dos etas salieron de la cárcel, la aprobación de la Constitución, el Estatuto de Autonomía, entre otras muchas. Esta moción carece de justificación y resulta innecesaria. Por las razones expuestas, votaremos en contra. Se trata de un intento de reinterpretar la historia para seguir reivindicando un nuevo estatus político que nunca termina de materializarse, mientras se silencian o se minusvaloran las ventajas y oportunidades que nos ofrece el marco político actual.
Bueno, guk uste dugu adierazpen honek gaurkotasun osoa izaten jarraitzen duela. Euskal Herriak oraindik ukatuta dauka bere burujabetza osoa, zatituta jarraitzen dugu administrazio eta estatu desberdinen artean, eta horrek mugatu egiten du gure etorkizun politikoa modu libre eta burujaben erabakitzeko aukera. 150 urte igaro dira, foruak indargabetu zirenetik, 50 urte pasatu dira, alkateen mugimenduarek autogobernuan aldeko aldarri hori egin zuenetik, eta egia da, aurrera pauso batzuk eman dira ordutik hona, baina ezin dugu esan Euskal Herriak bere lurraltasuna eta bere erabakitzeko ahalmen osoa berreskuratu duenikan. Burujabe izatea nahi dugula, esaten dugunean da, gure egunerokotasunean eragina daukaten erabakiak hemen hartzea nahi dugulako. Etxe bizitza eskubidea bermatu nahi dugulako, enplegua babestu nahi dugulako, zaintza eta osasun sistema sendoa garatu nahi ditugulako, eta euskararen normalizazioan urrats berriak emateko, tresna politiko gehiago eta berriak behar ditugulako. Beraz, gure eskubide historikoak egungo beharretara egokitu behar dira esaten dugunean, ez gaude iraganera begiratzen, baizik eta Euskal Herriak bere etorkizuna modu demokratikoan, modu askean, eta herritarren borondatean oinarrituta hartzea nahi dugulako, eta erabakitzeko eskubidea nahi dugulako, eta horren aldeko konpromisoa daukagulako. Eta gero pixkat, Marianak esan duen aldetikan, iruditzaigu ez dagoela inongo manipulaziorik gai honetan, bai dago interpretazioak zuen aldetikan nahiko sesgatua. Euskal Herriak eskubide ukatuak dauzka, konstituzioa inposatutako zerbait izan zen, zeren eta bapatean frankismotikan, bapatean demokrazian aterrizatu genuen, baina transizio hori etzan egon. Frankistak zirena bapatean demokratak esnatu ziren. Orduan, eta ikurrina onartu zela, eskubidea lortu zirela, hori kalean borrokatu da, eta hori herri honek lortutako borrokaren ondoren izan da. Ez zer eman digulako Espainiako estatuak. Ez digu oparitu, aldiz kendu egin digu. Gure eskubideak ukatzen dizkigu egunero. Gu geran aukatzen du. Gure hizkuntza aukatu nahi du. Beraz, konstituzioak ez digu ezer guri eman. Eta autonomia estatutua bere egunean onartu zuten alderdi batzuk gure kasuan ez zen onartu. Inposatutako zerbait izan zen. Beraz, iruditzaigu sesgatua dela zuek egiten zuen irakurketa mozioen inguruan, eta balorean jarri behar dela, bere egunean alkatek egin mugimenduan egindako aldarria, eta baita orain arte Euskal Herriak egin duen prozesu guztia, eta egia da, esan duzunez, alderdiak ere ez dira ados jartzen, gaur ados jarri gera mozio honekin, adierazpen honekin, eta saiatuko gera aurrera begira ere bai, ados jartzen gure eskubideekin lotura dukan gaietan. Andrea, zer egitu nahi duzu? Bueno, ni bakarrikan nahi nuke esan, iragana kontutan hartu behar dugula, ez gaur bakarrikan beti etorkizuna eraikitzeko. Oso garrantzitsua da zer egindan herri honetan kontutan hartzea. Eta bai, esatea Euskal Herria berezko nortasuna duela, nazio bat dela, eta gure eskubide historikoak eta autogobernua defendatzen dugula, eta uste dugu emozio hau hori defendatzen duela, eta bat egiten dugu berarekin. Zer egitu nahi duzue, bozkatu ingo dugu orduan. Mozioaren aldeko botoak, kontra, 13 alde eta 2 kontra. Azkeneko puntua, eskari galderak. Gehitu nahi duzue... Ez, bukatu ingo dugu, gogoratu uztaileko 21 dala, aurrera pitzen dala aste bat. Bale, egun hona eduki.